horietako kartokerra aurkeztuko dizuegu. Otsaileko kartokerra aditzari buruzkoa da. Baina hori aurreko hilabetean egin genuen jada. Ez, antzekoa da, baina ez da dina. Entzu, mesedera eskatu nahi dugunen, etorkizuneko forma da erabili behar duguna. Beraz, urtarrilean bezala, bertarizuneko aspektua da landu behar duguna. Bai, hoixe da, ea hori ulertu dudan, aurrera adibidea. Ara, boligrafoko tinta dukatu zait. Baitorik. Eskerrik asko. Listo. Primeran, ari geratu zaidea uste dut, mesede bat ez zerbait eskatu nahi dugunean, gero niko formara bidiko dugu. Bai, ea etorkizuna gure mietan izaten dugu. Animo, Jeronimo! Dialarte!